Gero berriro ere elite mailan Euskal Herriko txapelun zorionak, zemuz junda. Eskerrik asko. Zemuz junda. Ondo, ondo, karrera gogorra, espaliko parte zolan beruakin, oitzuarik, baina ba, karrera politxa. Zure iaia karrera bakarrenetako ba, urtean zara Euskal Herrin errepiden, zemuz errepidea? Bai, karrera bakarra izen da, lehen urtien be bat korreru nahuen, eta bueno, ondo zangaten. Eta ba urten benoken intentsioik asko korritzeko eta edadiekin behia sin dugu korriru eta bueno, intente hontara torrenaz eta ondo fanjat, así que posit. Erreminikatzen da zuek ere zuen tokia kasula. Bueno, bai, es, a ver, nik uste dut egu ja beste filosofia batekin ikusten dugula, es ondo pasau eta ya está. Nik uste dut gero mutikuak bai euren aukera bihar da biela, zuen interesak, baina bueno, elitiak be horregotia bentsete ondo pasatzeko eta gure gustoko itxeko ondo dago. Eskerrik asko zurienak. Vale, eskerrik asko zuri. Eskerrik asko.